Bueno, orain dela 12 urte etorri nintzen Arrasatera, industri ingenierutzea ikastera. Hortan oinarrituta lana bilatzeko aukera izan nuen, gaur egun nagoen lanpostuan, ez, PMG Polmetasan lan egiten dut. Honezkero ja 7 urte dira lanean naula eta bueno, lehenbiziko 2 urteak produkzio departamentu pasan itun, eta azkeneko postak I+D-ko departamentu nabil lanean, eta urtarriletik onera prozesu berezi batean sartuta talde mailan, PMG mailan, etorkizunerako estrategik lantzeko hibrido elektriko automobilen sarrera dela eta merkatuan.